Euskara. Zer da euskara? Kontzeptu askoren, milaka esanaren batura. Eta are sentimendu gehiagoren sortzaia. Euskara da gure kulturaren oinarria, geure kulturan barea. Hizkuntza eta kultura bakoitzak bere sinbolak ditu, simbolo propioak. Antzina, komunikatzeko xeda izan zetaketenak, edo agian, espirituak uxatzeko erabiltzen zirenak. Auskalo. Gaur egun, simbolo horiek herri baten orotasunaren adierazgarri izan ohi dira. Gure herri txikiaren adierazle, eta nahiz eta askotan, guk jakinez, kondaira eta ipuin mitologiko miresgarriak daramatzate euren baitan. Gure arbasoen sineskerak transmititzen dizkiguten kondaira zoragarriak. Zer ezkutatzen dute? Diotenez, mitoek badute egia den zerbait. Zein den, inoiz jakingo ez badugu ere. Eta hor du xarma mitologiak, ezakintasun horretan, amestera bultzatzen gaituen ezakintasun horretan. Enbeste gauza sentiarazten ditu, batzuek altxorere kontsideratzen duten. Gure asabeek utzitako ondarea. Gure arbasoek sortu, eta gaur egunean bizirik diragun altxorra. Azken finean, nork ez du altxorren bat aurkitzarekin, ametsik egin? Kontua, altxor hori begi bistan dugulaz jabetzen ez garela da, eta askotan mespetxatu egiten dugula. Ez diogula jaramonik egiten. Nork zainduko du gure euskara maitea guk egiten ez badugu? Horregatik, gure ondorengoek ahantz ez izaten gorde behar dugu. Bizitzan balio gehien duten gauzak, ez baitira gauzak. Aitorren hizkuntzarra, zertan ote datza, begira jozu ordoa bere kaxa. Gure aiton amone, zebilten solasa, milaka urte gainean, nekez dara matza. Amaika arantza, beste hainbeste dantza, herri baten atxa zazpiren ardatza. Euskara baita euskaldunen arnasa, euskara baita euskaldunen arnasa. Euskara da euskaldunen arnasa. Zer da euskara euskaldunik gabe? Letrik gabeko libro bat. Bordelik bako gitarra bat. Euskara bizirik do, baino horrela garritzeko zainduta erabilin behar dugu. Geure ondorengokoek be hau altxorra okein daizia. Euskaldunak elako eta euskaldunok euskara zitzen gulako. Maitatu iten deulako gure hizkuntza txikia. Ez degulako galdadin uste. Desberdintasun guztien gainetik batzen gaitulako. Anai arreba bihurtzen gaituelako. Beraz, guk argi gu. Zaindu maite duzun hori. Euskara, jalgia di plazara.